aurrera. Hi, how are you? Kaixo, zer moduz? Durango gaude, Durangoko azokan, eta aurten diskoa. Ni nire izena Igor Calzada da, baino hau da nire alter egoa, nire beste ni. Fast, inglesez, azkar, fatun, fast fatun. Zer dago diskonen barruan? Diskonen barruan dago, daude 10 kantu. Arkaizkano idazlearen, euskal idazlearen 4 letra, eta beste 6 neronek egindakoak. Bideoklipa dago, eta beste aldean filma bat dago, Irlandan grabatua, Fast Fatun Irish Road Trip, nire Irlanda asko gustatzen zait, askotan duten aizalea. Eta aurtengo abuztuan grabatu ditugu irudi batzuk, grabatu ditut lagun batekin irudi batzuk, eta filma bat editatu dugu. Nire lehenbiziko diskaren promozio moduan, horrengoan segurazki filmerik eta gongo, lehengoa behar duelako, orkezpen hori, eta filma hemen dago. Zer gehiago, instrumentuak, ez naiz kantautorea, hori argi gelditu daia, eta diaspora hitzik nahi zenez, inglesezko hitza askoz egokiagoa da, songwriters, kantu egilea, ez kantautorea. Estiloa zaila da esatea, nire gauza asko gustatzen dizkit, klasikotik hasi eta rockera segurazki, folketik pasatuta eta elektronikara, orduan hoberena entzitea. Nun eskuratu 3 vbikoitz.fast, fatun, dena segido, fast inglesez, fatunmrekin.com. Hor dago informazio guztia, kontzertuetako datak, YouTube guztiak eta kuxia guztiak ere hor daude. Eta nun entzun, myspace.com/fastfatunft. Vale. Zer gehiago esan mardez? Gaztelupeko hotxak zibilupean atera da diskoa. Eta bukatzeko edo zertatik urdina, zeren hemen, honen barruan daude literaturarekin horregatik dago, honen artetik ere. Daude ametsa estremoak, dago tabula rasa eta azturari ekin beharra, dago zu eta ni, personasko daude diskonen barruan, Lost, Galdua, Reykjavik, Björk eta Marilyn, Eldurra Zablen gainean, Leio batek, Exit, eta ostean. Ikusten duzun bezala, bai euskera eta bai inglesa. Gero diasporaren entrako diskoa da, Eta batek daki, segurazki, diasporan ere, hemendikan oso urruti da, ez oso urrun, kontzerturen bat pasatu nahi izango du, Euskal Honun, diaspora irian.